Nik ez dut bidea asko aldatu, forma berri bat hartu du, baina hala da. Aukera batzuk sortzea da. Eta bereziki, etorkizuneko Euskal Herrian parte hartu behar luketen guztiei euskararen presentzia hori nolabait ziurtatzea da. Gure ekimenaren muina, beste gauza batzuen arte. Baina kontua da, azken bi urte hauetan, jatorri desberdinetako pertsona batzuk elkarrekin topo egin genuela. Bakoitza abia puntu desberdinetik, baina zerbait berdina partekatzen genuela. Eta hasi ginen hitz egiten pixka bat Euskal Herriaren etorkizunari begira ze eratako estrategiak eta ze eratako bideak erabili genitzaken. Ez zedin gertatu, lehenengo hona zetorrenak ez jakiten nora zetorren. Hori da orain arte dagoen akats bat. Hona etortzen denak uste du Espainiara datorrela besterik gabe, eta hemen hizkuntza bakar badagoela, espainola, eta hori da. Eta gainera hori areagotzen da, Hego Ameriketatik gaztelania dakitela datozenekin. Beraientzat aldaketa, ez inolako aldaketarik ekartzen, printzipioz etortzen dira, eta hori da berek hasieran hartzen dutena. Estatua baita nolabait arduratzen dena haien harrera egiteaz. Gu konturatu ginen, gauza hori muga badela eta hori aldatu beharra da. Guk egin behar diegula harrera, herri bezala eta euskaldun bezala eta adierazpen badago, eta adierazpen hori da gure pentsamentua nolabait laburbiltzen duena. Eta puntu horien arabera, jendea biltzera jo du. Eta momentu honetan, 800-etik gora dira. Eta hori pixkana gehiagora. Eta batez ere, inporta zaigu kopurua daina era guztietako jendearen parte hartzea egotea, eta Euskal Herri osokoa, eta lanbide, eta esan nahi dute, sektore guztietako jendea egotea. Euskal Herrian bizita lan egiten badugu, nahi dugu elkarrekin Euskal Herria eraikitzea. Eta eraikitze horretan nahi dugu euskara eta euskal kultura referentzia izatea berek. Guk zubilan hori euskerak eta euskal kulturak egiten nahi dugu. Badakigu ez dela erreza, giro batzuetan aski zaila, beste batzuetan errezagoa da, ingurune euskalduna dagoen tokietan. Bigu nahi dugu horri ez zuko egitea, baizik alderatze lehenengo unetik jende horri eskaintza hori egitea eta aukera guztiak ematea hemengo konsekuentzia ondorio guztiekin sentitu dadin. Gu ez dugu nahi bigarren, hirugarren mailako hiritar euskaldunik edo Euskal Herrian bizi denik. Gu nahi dugu baldintza eta ondorio guztiekin datorren tokitik datorrela hemen sentitze bere etxean bezala eta biztan dago xenofobia, arrazakeria eta gauza danak baztertu nahi ditugula eta horren kontra gaudela eta ekimen honek saiatuko da beti bide hori errazten eta lautzen. Hori da berez movimentuaren zera. Lehenengo behar dena da kontzientzia. Hau egin behar dela. Hau komeni zaigula guri eta beste guztiei. Hau ez dela guri esaten lehendik hemen euskalduntza eta konsideratzen garen hori. Edo badaude hemen aspaldidanik etorriteko pertsonak ez zirenak euskaldun sentitzen. Eta baita komunitate horiek, horregatik hartu emana baditu etxea regionalekin, eta hemen aspaldidanik bizi direnekin, baina euskal kultura eta munduan inoiz txertatu ez direnekin. Ez dutelako aukerarik izan, eta garai batean horta giroa erabat kontrakoa zelako, mila arrazoiengatik. Guk horregatik, etorkin ez dugu hitz egin nahi. Guk hitz egin nahi dugu jatorri desberdineko Euskal Herritarrekin. Jendeak, oroar, esaten du, bera ondo tratatua sentitzen dela, bere ala esatzen dira alkarteetan da sartzen herrietan, eta berek ere erantzuten badute egoki xamar, ez da problema handierik izaten. Hemen koloreagatik da inbesteko zerik, hasieran igual harrituko zen jendea, beti bezala leku guztietan gertatzen da hori. Baina pixkanaka gauzari gainditu egiten dira. Aniztasuna berez aberastasun bada. Landareetan den bezalaxe, animalien kasuan den bezalaxe, ugaritasuna aberastasun bada. Beste kontu bada, ugaritasun hori kudeatzen jakin behar dugula. Hor pertsonak daude, ez da landare edo mineral edo objektu batzuen aniztasuna, bezik pertsonena da. Hor borondate bat dago, hor kontzientzia bat dago, eta orduan denen parte hartze bat ezinbestekoa da. Guk ezin diegu inori, ezarri, hau da komeni zaizuna, ez. Denon artean iritsi behar dugu
hartuko ditugun erabaki horietan. Etorkizuna denon artean nola eraikiko dugun. Hemengoa aintzat hartuz eta bakoitza dakarren kultura eta ohiturak ere kontuan hartuz.